bagoaz. Errekirolakiko lanak bukatu ditugu eta orain tartetxo bat musika entzuteko. Euskal musika talde berria dugu gurekin. Ermutarrak dira, mutil jatorrak, eta berak esan digutenez, Euskal musika talde bateri izena jartzeko asko pentsatu behar omen da. Eta izenak entzundakoan, nekera aitortzen dut alaxi dela. Gurekin, Julio Kageta.
Gogorrak datozki zutan nago nere oea zerua. Gu The Window Ventanas gera. Taldea 1980 urtean sortu zen, eta partaideak gea Miren gitarran, Mikel baxua, ni ahotsa, Javi bateria eta Eduardo teklatuk. Gure lehenbiztiko maketa 1980 urteko neguan grabatu genuen, Ororetan Paco Floresen estudiotan. Maketa honen izena Hilbeltza da, eta nahiko gustoa gelditu geha emaitzekin, ezta? Nahiko kritika honak jaso ditu eta honen bidez kontzertuko emateko aukerak izan diteu eta sari batzuk jaso diteu. Javi orain dela gutxi sartu da taldean, leheno beste bateri bat geneukan, Juan Ramon hemen Ibarrakoa, baina berak beste musika estilo bat egin nahi zuen, da orduan bere taldea sortu du. Tolosako egoerari begira, orain talde asko sortu dira, bideo grabatzerakoan ikusi da talde berri asko daudela, eta jendea daola gauzakiteko gogokin, ez da, baina gero jendearen gogo hauek ez da ikusten bultzatuta dola etxetik, ez da. Instituzion apoiek ez daude udaletxeak, oain dirudi lokala bauzkela, baina ez dirudi hola daola oso prest taldei lokal batzuk ustea, eta gero kontzertuk eta olako gauzak montatzeko ez da batek infrastrukturaik. Eta bideo hontan sartzeko aukeratu duguna bestia Picnic da. Pauso bat eta pauso bi laberintotan nabil. Erori nahi dut erori, baina erortzen ez dakit. Erortzen ikasiarren ez dakigu nola den. Batzuk buru makur, beste batzuk buru gabe. Buru makurrak, gira eta buelta dabiltza. Buru gabekoak, zentzuaren bila. Bidek ez dute zentzurik, zentzuak ez du biderik. Pausoek ez dute kalerik, kalek ez dute pausorik. Galduko naiz berri, beita bila aldi. Beti berarekin, zulo beltzarekin, beti berarekin. Pauso bat eta pauso bi laberintotan nabil. Erori nahi dut erori, baina erortzen ez dakit. Bidek ez dute zentzurik, zentzuak ez du biderik. Pausoek ez dute kalerik, kalek ez dute pausorik. Galduko naiz berri, beita bila handi. Beti berarekin, zulo beltzarekin, beti berarekin.
zarekin galduko naiz berriz Pentamila Gume gaiztua Lau bat berri eliza bat eta frontoi bat Danotako eguna heldu da Duela hilabete batzuk kaleratu zuen bere lehen maketa lekeiteko talde honek. Bere izena Ume Gaiztoak eta datu bitxi bat. Euskaraz ezakien bakarra taldeko kantaria. Zono zera mate duzu euskararen roioa? Nik oraindik ez dakit euskara, baina hakan ikasten nahi. Noiekin eta nola definituko zenukezuk taldearen musika? Bueno, musikari dagokionez esan dezakegu, definizio majoan entzun dudana izan da punk rock egiten dugula. Naiz eta punk kutsua orain apur bat galduta eukin nahiko rockeroa gara. Eta kontenido aldotik esan, kanta erdiak kontenido politiko argi bat dutela, non guk reibindikatzen dugu nahi duguna, eta beste erdiak bizitza arruntaz dijoaz. Algara kokatu talde borroken tartian.